Kaixo, Ania naiz, eta nire galdera da, zein garantzia dauka zuretzat euskaraz idaztea? Bueno, niretzako euskara tresna bada eta oso lotua dihua idazteko nahiari. Baina ez da tresna, nola esan, ez da apendize bat. Tresna hori ez da idazkuntzaren apendize bat, baizik eta barruan txertatua dagoen zerbait, eraz ez dut ulertzen, ez dut sentitzen idazketa ezpada euskaraz, ez? Mila esker. Zuri. Kaixo, hitza zen naiz eta galdetu nahi nola da zure idazteko prozesua? Nire idazteko prozesua, hasiera behintzat abia puntua izaten da oso bizipen bat edo batzuk, bai, gertatzen den gauza normalean oso txiki eta oso ez deus bat joaten dena hor gelditzen dena hor nunbait eta poliki juten da hazten landare bezala eta batean konturatzen zara buruan jatzaizula kabitzen eta orduan pasatzen duzu pixka bat nire kasuan paperera beti eskuz, oso organikoa da zentzu hortan da hor uzten dut pixka bat beratzen eta handik denbora batera oraindik bizire jarraitzen baldin badu heltzen diot berriz ere testuari eta paperean eskuz idazten dut eta behin gutxi gora bera daukadanean tajututa edo hasten naiz teknologiarekin burrukan horri forma ematen eta hori baina normalean hori izaten da prozesua. Denbora asko behar izaten du. Ideiak edo bizipenak edo sentimenduak edo irudiak ipuin edo istorio edo paperezko bilakatzeko. Ez, nahi kuriosidade handia pizten dit hori jakitea zergatik ez, euskerara edo nola edo ez dakit, ze loturarik zeukaten, baldin bat zeukaten lehenagotik edo harremanik, nondik etorri diren ez? Pentsatu denetarik egongo dela. Vale, pixkat, hasiko gara, hasitu baino gal, pixkat. Ez da hizkuntza oso handia. Duan, lehengo aldiz euskarari buruz entzun, zegoen antropologiako klasean. Eta gero gaztelera ikasi zerbait gehiago horrekin egin nahi nuen. Orduan, gure unibertsitatean horrelako aukera dago. Eta, amaia oso irakasle ona da. Eta orain Euskal Herrian nire bigarren etxean. Oso aukera ona zegoen niretzat euskararekin hasi. Zorionak. Zorionak egia da. Harrigarria egiten zait hori hain hiztun gutxi dituen komunitate baten, herri baten hizkuntza ikasi nahi izatea, ez? Normalean askoz hobeto amortizatu funtzionaltasun bati begira ikasten ditugu edo normalean, ez? Frantsesa edo txinera orain edo inglesa edo ez? Eta, harrigarria egiten zait, izpiritu hori, pozgarria.